Kaixo denoi, hemen txekaude beste binere Leartibai mutrikun eta busturi aldean azte osoan gertatutako albiste nabarmenak errepasatzeko gaur otsaiaren 21a da, eta zingo gara. Arpidedunek babestutako saioa. Milioi bat eurotik gora, horixe da otsaiaren hasieran gertatutako itsas denboraleak busturi aldean eta Leartibain eta mutrikun sortutako kaltea konpontzeko beharko den diru kopurua. Eusko Jaularitza eta Aldundiak kaltetutako herrietako ordezkariekin batzartu eta gero, orain konponketa lanei ekiteko momentua ailegatu da. Herri batzuetan itsas temporaleak eragindako kalteak zenbatuta ez badaude ere, hasierako zifra ez da edonolakoa. 1.116.000 €, horixe litzateke Mendexa, Ondarroa, Mutriku, Sukarri eta Elantxobe Busturia eta Ea herrietako konponketetan inbertitu beharrekoa. Mutrikun saturaran ondartzari itxura emotea izango da egin beharrekoa, eta Ondarroan errepide publikoak, gaztetxea eta udal liburutegian sortutako kalteak dira nagusi. Mendexan Karraspi ondartzako pasealekoa da egokitu beharko dutena. Busturi aldera salto eginda, Ean 40.000 € konponketak egin beharko dituzte. Sukarrietan, Toño ondartzako egurrezko pasealekoa konpondu beharko dute. Elantxoben, kiroldegiko zuloa eta traineruen lokalean sortutako kalteak nabarmendu behar dira. Dena dela, oraindik ez dago zehatz esaterik, zen badiru gastatuko den konponketetan. Izan ere, herri batzuk zehazteke dituzte kalteen konponketarako erabili beharko dituzten diru partidak. Egoera horretan dauden herriak dira Lekeitio, Ibarrangelu, Mundaka eta Busturia. Itxas temporalea pasatu eta aste batzuk beranduago, oraindik orain, itxasoren indar erakustaldiak protagonista izaten jarraitzen du. Gizarte ekintzako foru diputatu Pilar Ardantzak Markina Semengo lantegi behatuaken eta gorabideren egoitzak bizitatu zituen eguaztenean plazako lan. Besteak beste egoitza berezietako plazen kostuei aurre egiteko aurretia sartuta daukaten konpromisoa berretsi zuen Ardantzak. Hezkuntzako aldia amaitu eta gero, urritasuna duten pertsonak ezin direla etxean geratu dio Bizkaiko Foru Aldundiak. Eta ondorioz, zentro berezietako plazen kostuei aurre egiteko konpromisoa berretsi du. Eguaztenean, Pilar Ardantza gizarte ekintzako foru diputatuak, Markina Semengo lantegi batuaken eta gorabideren tailerra bizitatu zuen plazako lan. Bertan egin diren berrikuntzak ikusi eta bertan lan egiten dutenekin aurrez aurre berbe egin ahal izan zuen. Plazako lan egiten duten 180 Leartibaikoak direla esan zuen Ardantzak. Egoitzok lan egiteko urritasuna duten pertsonen gizarte inklusiorako bide direla gaineratuz. Plazakolako eta haren moduko beste zentroei 2014an 9.000.000 € bideratuko dizkietela gaineratu zuen. Lekeitioko udalak euskararen inguruko jardunaldiak antolatu ditu biharko. Euskaraz ez gara lelopean ekintzak goizetik gauera arte egingo dira. Udalak Lekeition euskararen erabilerak eduki duen beherakadak eskatuta antolatu ditu jardunaldiok. Horrela ba, herritarrei parte hartzeko dei egin diete udal ordezkariek. Gau eta egun euskaraz bizitzen dut, ta gauza bera egin dezakezuzuk. Euskaraz bestela ez gara jardunaldiak goizeko 10:00 hasiko dira kulturetxean eta eguerdiko ordubiak arte irango dute. Hitzaldiz hitzaldi ateak zabaldu eta 15 minutuko tarteak izango dira. Lekeition euskararen erabileak izan duen beherakadaz kezkatuta antolatu dituzte ekimenak. Fermin Etxegoien artikulugile, idazle, kazetari eta irrati esatariak euskararen erraztasunaren mituaren inguruko hausnarketa plazaratuko du eta Jon Sarasua Maritxalar bertsolari eta Arrasateko UESiko irakasleak iztun polizaz berba batzuk eskainiko ditu. Azkenik, jardunaldiekin amaitzeko, Jose Arragartzia Euskal Idazle kazetari eta EHUko irakasleak sinplea dirudien galdera batekin hasiko du bere solasaldia. Zertarako balio du euskarak? Euskaratik euskaraz mintzatzeko, herritarrek bihar hitzordua daukate Lekeition. Atzo aurkeztu zuten ofizialkia urtengo ibilaldiko abestia. Jon Urriolabeitia Arratzuarrak irabazi zuen kanta egiteko lehiaketa abenduan eta bi hilabete beranduago kanta ofizialki aurkeztu dute.
Aurkezpen ofiziala Bilbon egin eta gero, arratsaldean Gernika Lumoko Astran egin zuten. Eska, rigia eta rock doinuak uztartzen ditu aurtengo ibilaldiko abestiak. Alaia, dantzatzeko aproposa eta giro ona helarazten duena. Horrelantxerik, aurkeztu zuen atzo, Jon Urriolabeitia arratzuarrak aurtengo ibilaldirako egin duen abestia. Ekitaldi ofiziala, atzo arratzaldean egin zuten Gernika Lumoko Astran. Abestia, Urriolabeitiarena bada ere, beste musikarien laguntza eduki duela azpimarratu zuen. Hala nola, Gorka León, Jose Urruela eta Antxon Uriarte musikariena. Horrela, aurkezpenak eginda, hemendik aurrera Euskararen biosferak ere musika badauka. Espainiako bandera udaletxe guztietako balkoietan jartzeko derrigortasuna erakusten duen legeak zeresana eragiten jarraitzen du. Lehartibain, Mutrikun eta Busturialdean ia herri guztietako udal ordezkariek euren desadostasuna erakutsi dute. Eta bandera ipini badute ere, legearen aurkako protestak han eta hemen egin dituzte. 1981 legeak dioena betearazteko derrigortasunaren aurrean, bertoko herriek ikurina nabarmendu nahi izan dute. Markina Xemeinen egin zioten lehenengo omenaldia ikurinari. Atzetik etorri dira Aulesti, Nabarniz eta beste hainbat. Busturian eta Ean esaterako, herri batzarrak egin dituzte. Derrigortasunaren aurrean, legearekin ados ez dauden herrietako udal ordezkariek ikurina goratu eta osoko bilkuretan adierazpenak onartu dituzte, Munitzibarrek egin modura. Espainiako banderak ez dituztela ordezkatzen eta gurea, alegia bertokoa, ikurina dela azpimarratu dute batean eta bestean. Itzazkun Bilbao Bermeotarra izendatuko du bihar Eusko Alderdi Jeltzaleak Europako hauteskundeetarako hautagai. Jeltzaleen barne hauteskundeetan babesa lortu eta gero, Bermeotarrak hautagaitza errepikatu egingo du. EAJ, CiU, Koalizion Kanaria eta Kompromiso por Galizia alderdiekin batera aurkeztuko da hauteskundeetara. Alderdi politikoak maiatzaren 25ra begira daude. Europako hauteskundeetara begira alegia. Eta bide horretatik, Eusko Alderdi Jeltzaleak hautagaia nor izango den zehaztu du. Jeltzaleek euren babesa berretsita gero, Itzazkun Bilbao gaur egun europarlamentaria den Bermeotarra izango da hautagaia. EAJ, CiU, Koalizion Kanaria eta Kompromiso por Galizia alderdiekin batera aurkeztuko da. Europa Press berri agentziak jakinarazi duenez, EAJaren Euskadi buru batzarrak 16 hautagairekin egin du zerrenda, alderdiko kideek babestu edo beste hautagai batzuk proposa zitzaten. Agentziaren arabera baina militanteek babesa adierazi diote Bilbaori eta hura izendatuko dute hautagai bihar. Zerrenda bozkatu ostean agerraldia egingo dute Bilbaok eta EAJaren Euskadi buru batzarreko presidente Andoni Ortuzarrek. Eta asteburuari dagokionez, asteon Ondarroara, Gernika Lumora eta Bermeora joko dugu. Senegaldar jaia, antzerkia eta jaialdia izango dira urrenez urren asteburuko ekitaldiak. Batean edo bestean ez da aspertzeko denborarik egongo. Eta hiru herri horietaz gain, gainerako herrietan ere hainbat ekitaldi egingo dira. Liburuen Amuak ekimenagaz hitzordua izango dute bihar goizean Ondarroan. Alice Munroren Zorion handiegia liburuaren irakurketa egingo dute Txominagirre Uda liburutegian 10-12. Arratsaldean berriz, 4:30 hasita, Zapali talde senegaldarragaz egingo dute jaialdia Ondarrutarrek gaztetxean. Dantza ikastaroak eta bestelako ekimenak izango dira aukeran. Gernika Lumon ostera, Eneritz Artetxe herriko aktoreak konpota antzeslana taularatuko du gaur iluntzeko 8:30 Lizeo antzokian. Eta Bermeon, Pop Pilulak fantzineak jaialdia egingo du bihar gaueko 10:00 kapilan. Gainerako herrietan ere, hainbat ekimen egongo dira aukeran, eta horien guztien berri edukitzeko, Hitzaren papereko edizioa edo interneteko edizioa kontsultatu beharko dituzue. Gaurko zauzi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko Zorion agurre egingo diegu tartea.
Beraz, jarraian azte guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barrio ere zuekin ongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue hitzaren papereko edizioan, eta webguneetan ere informazio argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik azte buruan auki, eta datorren aster arte. Zorionak da musuak zuretzako. Zorionak belarri tipiratzean, zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek bete, pozak txoratzen atornie dekaur zure.